Egun on guztioi, gaur Gasteizen elkartu gara, larun bat honetan EH Bilduk Bilbon deituriko manifestazioari gazte independentiston atxikimendua adierazteko. Norabide horretan, aske eta berdinen Euskal Herria sortzeko norabidean gazteok dugun konpromisoa azpimarratu nahi dugulako. Ez garelako lehenak, ez da azkenak izango ere, baina gu gara gaurdanik herri honen etorkizun askea eraiki behar dugunak. Aurrekoen konpromisoan berretsi eta jarritako helburua lortu arte lanean jarraitu behar dugunak. Nazio librea nahi dugulako, eta berau aldarrikatzeko arrazoiak soberan ditugu. Eta horregatik guztiagatik, larun bat honetan Bilboko kaleak beteko dituen olatu horren parte izango gara gazteak. Eta Bilbon izango gara, besteak beste, salatzeko pandemiaren ostean gazteon bizi baldintzak are gehiago okertu direla, are gehiago larriagotu direla. Bilbon egongo gara salatzeko gazteok gaur egun ziurgabetasunez beteriko oraina eta etorkizuna ditugula parez pare. Dagoeneko, ia inork ez duelako zalantzan jartzen, gu izango garela gure gurasoak baino okerrago biziko den lehenengo belaunaldia. Azken finean, kontua da, krisi bat bestearen atzetik pairatu ondoren gaur egun benetako ezintasunak ditugula bizi proiektu propio eta duin bat garatu alizateko. Eta horren aurrean, sistema guretzako daukan eskaintza bakarra, etengabeko formakuntza, miseriara kondenatzen gaituzten enplegu prekarioak eta erabat eskura ezinak diren etxebizitzak direlako. Argi geratu da beraz, sistema kapitalistak porrot egin duela gazteoi bizitza espektatibak eta bizi baldintza duinak eskaintzerakoan. Eta horregatik, inoiz baino premiazkoagoa da, bizi proiektu propio bat garatzea albidetuko digun nazio duin bat aldarrikatzea. Eta Bilbora joango gara ere, autoritarismoari bizkarra emateko. Ze orain arte esandako guztia gutxi balitz, gainera, gaur egun gazteok bizi dugun miseria egoeraren erantzule egin nahi gaituzte sistemaren gabezi guzti horiek estali edo justifikatu nahian. Horregatik saltzen dute guztiaz paso egiten duen gazteri baten irudia, erabat despolitizatua den gazteriaren irudia, eta soilik etengabeko kontsumo eta desfasean pentsatzen duen gazteriaren irudia. Eta gainera, hori guztia, esandako guztia gutxi balitz, ikusi dugu azken hilabeteetan, pandemiaren garairik zailenetan, nola izan garen kriminalizatuak, nola aurkeztu gaituzten arduragabe hutsak bezala, eta nola jarri nahi izan duten gaitz guztien sama gure bizkarraren gainean. Argi dago beraz, erabakiguneetan, nahiago dutela gazteotaz hitz egin, gazteon ahotsa entzunaraztea baino. Eta horren azken adibidea, aurreko asteetan burutu den Glasgowko goi bilkuran aurki dezakegu. Non planeta hondamendira daramatenek aurpegi garbiketa egiteko azkenengo saiakera egin duten. Baina ez gaituzte engainatu eta ez gaituzte engainatuko. Klima larrialdiak aspaldi piztu zituelako gazteon alarma guztiak. Eta klima larrialdiak erantzule zuzenak eta argiak dituelako. Eta erantzule hoiek, Iberdrolak, Tapiak eta konpainiak, argi entzungo gaituzte Bilboko kaleetan. Haien maskara berdeak enduko diegulako nazio ekologistaren aldarrikapena Bilboko kaleetara eramanez. Esan dugu Bilbora goaztela, eta Bilbora goaz zarrotasunez, garena aldarrikatzera. Euskalduna garelako, independentistak, feministak eta ezkertiarrak, eta bereziki aske izan nahi dugulako. Eta harrotasunez diogu, gazteok lehen pertsonan pairatu behar izan dugulako Europan zehar bezala Espainian ere nabarmen arrotzen ari den ultraeskuinaren oldarraldia. Azken hilabetetan areagotu egin dira gure kaleetan, eraso LGTBI-bikoak eta matxistak. Lotxagabe atera nahi duelako matxismoak, arrazismoak eta LGTBI-fobiak kalera. Baita euskararen aurkako erasoek ere, gure bizitzak mugatu nahi dituztenek espainol eta hotzan nahi gaituztelako. Gaur, ikasleon nazioarteko eguna dela aprobetxatuta, gure herrirako hezkuntza herritar eta burujabearen beharra ere azpimarratu nahiko genuke. Faxismoari eta gorrotoari aurre egiteko ezinbesteko arma dela uste dugulako. Askatasuna maite dugu, eta ez dugu atzera pausu bat ere emango. Nazio feminista, euskalduna eta antifaxista nahia eta beharra da guretzat. Gorrotoari kolorean hitzez egiten zaiolako aurre. Larunbatean,
Faxismoa gelditzeko horma herritarraren eraikuntzan gazteon oihu, esku eta indarrak ezinbestekoak izango dira. Vamos a Bilbao porque estamos comprometidas, porque el individualismo y el mirarse el propio ombligo no nos llevará a ninguna parte, para ser la pesadilla de quienes nos pintan un futuro negro. Las jóvenes tenemos ideas, proyectos y luchas. Esta es, en definitiva, la esencia de la convocatoria de este sábado. Las jóvenes encontramos un espacio donde plasmar nuestras reivindicaciones en la manifestación nacional del 20 de noviembre. Además, pensamos que hacerlo como pueblo tiene un doble valor. El independentismo no es nada sin el impulso de la juventud, y viceversa. Por todo esto, por Santi, por Josu y por todos los que fueron, por los que todavía tenemos que traer a casa y porque nos debemos el futuro, por nuestras vidas, hasta conseguir la Euskal Herria de los libres e iguales, el sábado las jóvenes nos vamos a Bilbao. Bilbora goaz, konprometituta gaudelako. Individualismoak eta nork bere zilborrari begiratzeak ez gaituelako inora eramango. Etorkizuna beltzez margotzen digutenen amesgaiztorako gazteok ideiak, proiektuak eta borrokak ditugu. Hau berau baita azken finean larunbat honetako deialdiaren funtsa. Gazteok gure aldarrikapenak islatzeko plaza bat topatzen dugu azaroaren 20ko manifestazioan. Herri bezala egitea gainera balio bikoitza daukala pentsatzen dugu. Independentismoa ez delako ezer gazteon indarra gabe eta alderantziz. Guzti honengatik, Xanti, Josu eta izan ziren guztiengatik, baita oraindik ere etxera ekarri behar ditugunengatik, eta etorkizunari zor diogulako, larun batean aske eta berdinen Euskal Herria lortu arte gazteok Bilbora joango gara.